Grabatzen ari garen unean goizeko 12:00 43 minutu igaro diren honetan, gaur Agirrek eta Larrazabalek Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatuko duten buruz buruko B serie txapelketako finalaren atarikoa egingo dugu. Gogoratu behar da, bi pilotari hauek ere multzo fasean elkarren aurka jokatu zutela, kasu honetan pilotaleku berean, eta orduan Agirrek eraman zuen irabazteko beta. Bi pilotariek nahiko ibilbide berdintxua izan dute txapelketa honetan. Egia da Agirrek hirutik hiru norgehiagokak irabazi dituela, Larrazabalek hirutik bi irabazi dituen bitartean. Gainera, Agirre zuzenean sartu zen promozio txapelketara, kasu honetan B serie txapelketara, Larrazabalek berriz lehen mailan aurre kanporaketa bat jokatu zuen, kasu honetan Jon Ander Peñaren aurka. Hor ez zuen irabazterik izan eta horren ondorioz enpresak B serie txapelketan jokatzeko aukera eman zion eta aukera hori ezin hobe baliatu du jada finalean baita. Beste alde batetik berriz, Agirrek lehen norgehiagoka Senarri irabazi zion, Larrazabalek berriz Aldaberi. Biek ala biek ez zuten hasiera berdina izan txapelketan, batetik Agirrek nagusitasun osoz garaitu zuen Senar, Larrazabali pixkatxo bat gehiago kostatu zitzaion Aldaberi irabaztea, baina gero egia da, bigarren norgehiagokan elkarren aurka aritu ziren, bertan 22 eta 20 irabazi zion Agirrek. Gainera pilotakada gogoangarri bat ere izan zen bertan, 20 eta 19 zioa zela Larrazabalek errebotean ipini zuen pilota bat, Agirrek maisuki erreboteatu eta pilota frontisean jartzea lortu zuen, eta gero gainera Larrazabalek galdu zuen pilota hori, eta hori Agirreren 21. tantoa izan zen. Beraz, euren aurrekari horretan ere bitxikeriak badira, horietako bat, eta bete-beteko partida izango dela iruditzen zait. Ikusi beharko da ea nervioz ere nola dauden. Batetik Agirre daukagu promozio mailan eta B serie mailan oso esperientzia handiko pilotaria, Larrazabalek ere badaramatza urte batzu, jada lehen mailan erdi konsolidatuta dagoen pilotaria dela ere esan dezakegu, naiz eta oraindik ere gehiago B serieko pilotaria den, baina ezin da ahaztu Iker Larrazabalek 21 urte besterik ez dituela, 22 beteko ditu aurten, eta alde horretatik behintzat oso azkar ari zaio ateratzen pixka bat dena Larrazabali, ez? Orain sartu gaitezen norgehiagokaren analisi betean, izan ere norgehiagokak gako asko eduki ditzake. Alde batetik sakeak eramaten Agirre maisuki aritu da urten, ikeragarri aritu da, eta horren isla da Amurrion finalerdietan Egigurenen aurka nola erantzun zien ia sake guztiei. Egigurenek oso ongi sakatu zuen, ezker horman behartzen bezala, baina Agirrek sekulako doaiak ditu, izan erasoan eta izan defentsan, oso pilotari osatua da arrotxapeakoa, eta hor Larrazabalek gaurkoan erronka hori izango du, ez? Sakez oso ongi, ikeragarri ongi atera beharko du, Agirreri min egin nahi badio. Bestaldetik berriz, Agirrek sakearekin behar bada min handirik edo ez du egingo, baina gero bigarren pilotakada horretan edo zer egiteko doaiak ditu. Hormabikoarekin, efektoarekin oso postura naturala du. Luze jartzen ere badaki pilota, naiz eta Larrazabal askoz ere pilotari luzeagoa izan noski. Airearen bila joatean bikain gurutzatzen du. Eta aurrekari bezala hartu daiteke baita ere, binaka jokatu zuten final hori, kasu honetan Agirre iztuetarekin zen, Larrazabal Eskirozekin. Larrazabal eta Eskiroz txapelketa hasieratik gainera favorito ziren, kontutan hartu behar baita, esan dugun bezala Larrazabal jada lehen mailan erdi konsolidatuta dagoen pilotaria dela, eta bestetik berriz Josu Eskirozek bai lehengo urtean eta bai aurten lehen mailan aukerak eduki dituela, beraz hasiera batean teoria mailan bikote horrek nagusi izan beharko luke,
Ez ziren lehen bi postuetan sailkatu ligaxkan, gogoratuko du Agirre eta Iztueta eta Iguren eta Eskuza izan zirela, bertan sailkatu zirenak, 3. sailkatu ziren eta horren ondorioz Esposito eta Gaskueren aurka playoffa jokatu behar izan zuten, eta gero bai, nahiko nagusi izan ziren finalerdietan, eta horren ondorioz finalerako txartela eskuratu ahal izan zuten Larrazabalek eta Eskirozek, baina final horretan gogoratu behar da, Asier Agirrek zen olako maila eman zuen. Eta hori aurrekari bezala hartu daiteke, finaletako testu inguruak askotan norgehiagoka arruntak edo esango dugu, baino askoz ere zailagoak izan ohi direlako kudeatzeko pilotariaren zat. Hala ere, Larrazabal pixkanaka esperientzia biltzen joan da, hau da profesionaletan izango duen 3. finala izango du, horrek ere zerbait esan nahi du, udan San Fermin torneoko final hori jokatu zuen Mari Ezkurrenarekin batera Altuna eta Martijaren aurka, bertan erraz galtzea egokitu zitzaien baina, eta 3. finala du, txapelketa nagusietan esango dugu, eta guztira 4. beraz, esperientzia ere badu Larrazabalek, eta ikusiko dugu. Beraz, horixe Agirreren gakoak gehiago errematean eta finago ibili daiteken pilotaria, baina Larrazabal bala bat baino biziagoa da, kantxan ongi mugitzen da, oraindik ere defensan pixka bat falta zaio hobetzea, baina pilotari abiadura handiagorikan ematen dionikan zail izango da ikustea, eta hori baliatzen badu argi Larrazabalekin. Ere, Agirre izango da favorito. Hauxe beraz, esan beharrekoa, gero finalaren ostean analisia izango duzue, bitartean ongi izan, hurrengo arte, agur!